cade în urt. Egia esan, impresioa ematen du hemendik hitz egiteak, ez hainbeste areto handia delako, handia da, baina batez ere hemen biltzen den kapital politikoagatik. Eguna daramatzat gaur hemen zer esan pentsatzen, eta uste dut, ba, niri buruz hitz egitea baino, esango dituan hitz apurrak guri buruz hitz egiteko izan behar diela. Niri buruz bi gauza baino ez. Mai politikoak izendatu nau, EAEko legebiltzarrerako hautagai gisa, lehendakarigai gisa, eta eskerrak ematea baino ez zait geratzen mai politikoari, orain zuena militanteena da hitza eta erabakia, eta beraz, zuek erabakiko duzue hori. Nire partetik esatea baino ez, nire bertsiorik onena ematen saiatuko naizela, pasioz jardungo dudala, esperantza daukadala, eta uste dudala etorkizunari baikor begiratzeko motiboak dauzkagula. Elkarrekin gauza handiak egin ditzakegula, elkar hartuz, bakoitzak beretik, baina elkarrekin gauza handiak egin ditzakegula. Eskerrak baita ere, azkerengo egunotan jaso ditudan babes mezuei, asko izan dira, lagunak, kideak, gertuko jendea, ez dago komunitate baten berotasuna sentitza baino gauza ederragorik, eta uste dut, gure militantzia politikoaren erdigunera zaintza, elkar zaintzea, ekartzen, asmatzen ari garela. Eta uste dut, bide horretan jarraitu behar dugula. Hori niri dagokidan ez, eta orain guri dagokigun ez, beste bi hitz baino ez. Uste dut, soera frogatua dagoela, EH Bildu esperientzia politiko arrakastatxua dela. Gaur hemen aipatu da bi baino gehiagotan. EH Bildun biltzen da, abertzaretasun historikoti datorren tradizio bat. Biltzen da, esker federalistati datorren tradizio politiko bat zeina konklusio soberanistara iritsi zen. Eta batzen da, herri honen tradizio komunitariorik onena. Milaka eta milaka persona izan dira urtetan, hamarkadetan, herrigintzatik, euskalgintzatik, kulturgintzatik, kooperatibagintzatik, bere onena eman dutena. Milaka eta milaka persona izan dira herri honi arnasa eman diotena eta bere onena eman diotena eskuzabaltasun guztiarekin. Baina EH Bildun baita ere biltzen da, identitate politiko berrietan politizatzen ari diren gazteak, identitate edo mugimendu emantzipatzaile berrietatik datozenak, eta biltzen dira baita ere, hainbeste leku ezberdinetatik datozen belaunaldi zarragoak ere. Guk ez dugu sigla bat ordezkatzen. Guk herri proiektu batekin konpromisoa hartu duen komunitate bat ordezkatzen dugu, eta hori gauza handia da. Nosotras y nosotros, no representamos a una sigla, representamos a una comunidad política comprometida con un proyecto de futuro para este país. Y eso es mucho más. Beraz, zaindu dezagun hau. Zaindu dezagun eraikitzen ari garen hau, zeren herri honen etorkizunean paper funtsezko bat betetzera deituak bai gaude. Herrigintza eta naziogintza aro garaikide bat martxan jartzeko ardura dugu. Eta beraz ardura horretatik, ardura historiko horretatik, ekin behar dugu. Eta horretarako belaunaldi berri bat behar da. Hau ez da kuestio biologiko bat. Jende asko dago 60 urtetik gorakoa begirada gaztea duena. Eta beste asko baino energia gehiago duena. Eta horren adibidea da Joseba Asiron bera. Baina herri honek behar du bultzada bat. Bultzada berri bat, bulkada berri bat, hainbeste urtetan, hainbeste lanez, metatu den esperientzia hori oinarri izan dadin, aro berri bat eraikitzeko. Galdera zarrek erantzun gaurkotuak, erantzun eguneratuak eskatzen dituztelako, eta galdera berriek erantzun berriak.
Las viejas preguntas requieren de respuestas actualizadas y las preguntas actuales necesitan de respuestas nuevas. Abagune berriak ari dira sortzen, baliatu ditzagun. Baliatu ditzagun. Ardura dugu hainbeste urtetako lanez sortu diren edo lan horri esker sortu diren, sortzen ari diren abagune berri hoiek probesteko. Baliatu ditzagun. Eta bukatzeko esan nahi dut, nire ustez, Telesforo Monzonek esaten zuelarik edo esan zuelarik, zuek utopikook ekarriko duzue Euskal Herriaren askatasuna, etorkizunera begiratzen zuela. Guri ari zitzaigula zuzentzen. Eta guk, 2023. Urtean, atzera begiratuta utopikoen saga baten parte garela konturatzen garenok, berretsi nahi dugula, baietz, guk utopikook ekarriko dugula Euskal Herriaren askatasuna. Orain ezpada, noiz izango gara. Gure momentua da. Etorkizuna gara. Aurrera denok.